Berriz ere hemen gaude, Oplazan, ja Sanferminetan pilpilean gaude, ustelak 8 da, uste bine? Hori da, eta gaurko saioari hasiera emateko, Katez taldeko bikide ditugu, Unai eta Oinatz, ongi etorri, egunon eta mila esker gurera etortzagatik. Egunon bai. Zer moduz, galdetu behar nizuen, zer moduz hasi dituzuen Sanferminak, baina Leitzakoak izanik, ez dakit oraindikan jai hauetaz gozatzeko aukera izan duzuten? Ez, oraindik ez gara etorri Iruñetik, jakinda kontzertu daukula eta hola, pixko bat zaintzen egon dugu etxen. Gaur jotzen du 11etan eta orduan txintxo ibili etxen, eta gaurtik aurrea aprobetxatuko ditu Sanferminek behar dien bezala. Eta saiatuko ba. Zuen aldia da, Sanferminetan kontzertu bat ematen duzutena? Ez, 3. izanen da? Bigarrena. Peño Gora Iruña edo zona hartan, gero Antonio Tine bai? Bai, 3. Bai, eta 3. kontzertua. Eta, kontatuko diguzue pixka bat Katez zer den, nola sortu zen, eta pixka bat zuen historia nondik zatozen, ze musika mota jotzen duzuen. Aspaldiko proiektu, umetako proiektu da esateko, ez? Azkenean txikietatik denak hasi ginen instrumentua ikasten, jotzen, bakoitza bere gusto desberdinak. Eta beti grupoa sortzea, etorkizunera behide, eta hola pixkanaka kontatu ginen aurneok ensaioa 2012 ingurun, pero 2014 ja esan ginen eta gara ginela estena tokire, azkenen beti ensaiatzen bai nekatzeza edo beti nire osore bai jendek ikuste hoi eta hola. Eta gero estiloa, gaude 6 persona, bakoitza dugu bere estiloa, orduan denak elkartzeko, bakoitza jartzen du bere estiloko toke bat edo azkenean Katez hortatik musika hortari sortu zen. Bakoitzek ikendakinetiken, aldo nobekin atea eta bere gustoko gozek eman da ensaiota, ateatzen den musika. Ziren denak pozik egotea da kontu ez batzuk disgustoa eta beste gustoa eta denen arteko harmoni bat behar du. Bai, azkenean talde bat zarete, ez? Hori da. Sanferminetako jaiak zita berezia da zuentza segurazki. Zer nahiago duzute? Kontzertu non jendetza mordoa dagoen zuen musika entzuten edo herri txiki batean gustorago lasaiago? Kasu ezberdinak die, gustorago gauze personala da. Nik alde batetik herri txikitan, nola jende gutxio dagoan, jendea askotan bertago ibiltzen da, jendea animatu egoten da. Gero leku handitan ona daukena da, ezautzen ez dizon jende askok zuri ikusteko aukera daukela eta horrek ere bai ematen izo aukera bat beste leku batzutan jotzeko, jende berrie erakartzeko zure musika estilora edo zure talde hori ikustea, YouTubeen jarrita edo sare sozialetan segituta, orduan big die aukera politek. Aukeratu beharko banu bat, leku handi batek beti emate izo beste gauza. Baina herri txikitan bai oso gustora jotzen du. Alde guztietan. Herri txikitan bai ematen duen tratu ere bai da asko gertu gokoa, beti daude kainen, beti daude launtzeko prest, eta leku handi duguna da, azkenean leku handitanek kontzertu gehiago izaten die, ere bai daude pixkoat, eta nire bai aukera aukita leku handi baten jende asko aurrean oso politia izaten da. Aipatu duzuelen, duela urte pare bat, hor behan Runan Gora Iruñaren gunean jozen utela lehenengo aldiz Sanferminetan. Aurten, herri Sanferminakeko estenatokian egongo zarete, hemen 2 zaudete, 6 zaretela esan duzu, ze aurkituko du bertara joaten den pertsonak? Nik uste energiz betetako kontzertu bat, hasieratik bukaerara guk dena emateko prest gaude, jende animatzen dena gertu sentitu nahi du, eta musika, estado puro, eta disfrutatzea etorriko ba. Eta espero dut jendeek ere bai, gurekin disfrutatzea eta gustora, rato bat pasatzea. Eta momentuz, orain gaude, hau berarte denbora daukazute, planik daukazute egunean zehar, zer egiteko?
Bazkaldu, eta gero seion honea, furgoneta eta kargatu, eta soinu probak, montajek, eta ja, atxaletik emetzat dauna torreko bat. Pero bueno, trago pare bat eta hartu, eta... Trago pare bat errun, bai, publikazioa. Izan ere, aipatu dugu Herri San Ferminakeko gune batean, ez? Joko duzuela, bietako zeinetan, zehazki. O plazan edo Errekoletan? Errekoletan, hori da. Bai. Bi plazak ere oso politik die jotzeko. Horan gainean dugu ikusten da oso gaina. Ondia? Bai. Holako leku baten jotzea oso politia beti. Eta gainera, Herri San Ferminakeko kolektiboa edo gune espazio herrikoi batean jotzeak zer suposatzen du zuendako? Aurreneko gauze eskerrak eman baizkigu, hau antolatzen ibiltzen den jende guztiri, goizetik ibiltzen diela gauzek antolatzen dena ongi joan dadin, eta gutzako ze suposatzen den olako egun baten jotzea, zerbaiten parte izatea, ez? Euskeran alde, diversitaten alde eta denan aldeko, guganen aldeko zerbaiten parte hartzea, eta horrek asko suposatzen da guretzako. Pizkat igual elkarrizketari amaiera bat emateko, hurrengo urtera begira, oraindik ez dakigu nolako kontuak edukiko ditugun hurrengo urtean, gobernu aldaketare dela eta udaletxeko batez ere, eta Herri San Ferminekin pasako denez dakigu. Hala ere eta guztiz ere, lortu bako balute gune bat lortzea eta zuenki kontaktuan ipintzea, animatuko zinatekete berriz ere jotera. Bedu diga, beste momentuetan prestengo gaineke, ez gauziteko, kontzertu dena batik edo beste egin apoio emateko, gurekin kontatu dezakezu beti. Bai, abertze pasatzen den. Ez da hoiak ineiko haindiken, ze erabaki hartuko dituen, orduan gurekin kontatu daiteke be. Beno, orduan, orain argi daukaguna da gaur zita bat daukagula, Errekoletasen plazan, ze ordutan? 11:00. Eta 11:00 katez bertan egongo dira, euren musikarekin giroa alaitzen ez eta animatzen. Mila esker gurera hurbiltzagatik eta gozatu San Ferminetaz. Eskerrik asko. Ongi pasa. Beno, egunarekin eta gure saioarekin aurrera egingo dugu, Jon, ezta? Bai. Eta Martxelo Diaz, Garako kazetaria dugu orain gurekin, platoan, egunon? Ongi etorri eta mila esker gurera etortzagatik. Bueno, ja, San Ferminak martxa hartzen hasi dute eta ja, uztailaren 8, nola bizi izan zenuen jaien hasiera eta atzoko egun handia? Bai, uste pixkat denok anaukalan buruan, kezka puntu bat, ez? Udalaren aldaketarekin, gauza asko aldatu direla. Eta, hasi ziren jaiak, ipurdiaren debekuarekin, txupinazoan, pixka bat, atzera eginez, ez? Eta, azkenean gero ikusi genituen ere, onargarriak ez diren irudi batzuk udalaren barruan. Eta gero hori prozesioarekin ere, izan zen, espero sana, ez? Pixka bat, hainbat eta hainbat lagunek, alkateari eta openeko zinegotziei, beraien jarrera, salatu edo gintzutela, ez? Eta uste behar bada oraindik geratzen dela gauza bat, ez dakit behar bada ezkorregia nahi zen, baina mailak ere, gaude San Ferminen gunean eta mailak ere, horre jozuen zuzenean, ez? Esan zuen ez dizikula gustoko, eta, datozen urterako gune hau desagertzeko asmoa duela, ez? Eta honekin batera ere, oso gainean egongo zirela, eta behar bada, espero dezagun ez izatea arazorik horretan, eta nintzete hau ere aldarrikatzeko gune badala, Herri San Ferminak gune autogestionatua, bularra, eta nintzete horre egiten dutela talka behar bada jaiaren bi eredu, ez? Eta hori behar bada kezkagarria da ere. Parega bat egun daramatzago bakarrik festetan eta ikusi ditugu esan duzun bezala hainbat irudi kezkagarriak. Hurrengo egunetan ere tentsio hau pilpian egongo da? Behar bada, astelenean gaude eta pixka bat asteburuko eromena guzti hori, lehunduko bada pixkat ez, baina esan bezala, behar bada nahi gehien
kezkatzen hauena da hori, ez, gune honetan gertatu da eltekena. Ja prozesioa pasatu da, txupinazoa pasatu da, bueno, gaur ere uztaila 8, Germanen omenaldia dugu, baina uste ja pixkat ere normaltasunerat joko dugula eta bueno, astean zehar izeteko egun hauen uste eta askoz ere lasaiagoak izanen direla, ez behar bada asteburuarekin berriro hainbat eta hainbat bisitari etorriko zaizkigu eta bueno, baina ja dagoeneko ez dago olako ekitaldi polemikorik edo, ez? Uste da hori prozesioa eta txupinazoa zirela behar bada jende gehien ekartzen zituztenak eta behar bada, bueno, hori ere gupeneren gestio berria ikusten ziren ekitaldiak, ez orain, bueno, zorionez, espero dezagun ere, orain lasaitasun pitxin bat beharko dugu ere, eta orain handikan gelditzen zaizkigu jai egun asko, baina hori ritmo lasaiago batean biziko ditugula ziurenik. Bai, behintzat, jaietaz, ez? Gozatzeko aukera hori da, uste, pena, ez? Azkenean, San Ferminak izugarrizko jai polita dira, eta, udal honek egiten dutuen festibarekin, ari gara hitz egiten asko eta asko polemikaetaz, erasoetaz eta olako gauzetaz, eta jaiak nagusitzen balin badira hori ere berri hona izango dela guztiontzako, eta uste pixkat ere normalizazio hori ere beharrezkoa dela jaietaz aritu behar garelako. Komentatu duzu lehen, gaur Uztaila 8 Germanen omenaldia izango dela, bertan aurkituko zaitu? Hor joateko asmoa dukat, baina baditut ere beste behar batzu, baina uste hori ere importantia dela, ez? Osea, memoria historikoarentzako, Iruindarrontzako duela 1978an, duela 41 urte zer gertatu zen, eta oraindik ere, erreparazio horik ez dela izan familia horrentzako, ez? Eta, hau ere zabaldu genezake, hori, ez? Indarkeri polizialen biktima, Nafarroako Parlamentuan egin zuten lege bat, geokonstituzionalak bertan bera utzi zuen, eta ni uste urtetik urtero hor egotea ekitaldi hori gogoratzeko zer pasatu zen, eta batez ere eskatzeko egia, justizia eta reparazioa, oraindik ere esan bezala 41 urte eta gero oraindik errebindikazio hori indarrean dagoelako ez dalako bete, eta ni uste hori Iruindarrontzako hori ere egun berezia dela, eta ni uste hori jai giroan edo jaien egitarauan txertatuta dago, herri ekimenaren lanari esker, eta ni uste hori ere ez da profesioa bezala, baina ni uste horretara ere joateko ekitaldi badala. Bai, lehen egon gara pixka bat jai ereduaren inguruan solasean, ez? Pixkat orain gobernu aldaketa dela eta azken urte hauetan jaiei egin zitzaien edo eman zitzaien ikuspegi buelta hori eta Iruindarrogan edo Iruindarrondako San Ferminen alde egiten zuen hori agian ikusiko dugu nola berriz buelta ematen den eta kanpotik datozenei begira jarriko den. Eta behar bada hori, San Ferminak dira jai nagusia eta pixka bat hori komunikabideen arreta gehien pizten duena, baina uste ere eredu hori ere auzoko jaietan ere zabaldu zala, ez? Eta adibidez komentatzen auzoetako jaietako antolatzaileekin, esaten zuten Joseba Sironen udaleko taldearekin errexago zala, gauzak jarrera kolaboratibo bat zegoen, ez? Azkenean udala zentzu horretan edo eredu horretan zan herri mugimenduaren jai antolatzaileei laguntzeko erakunde bat, ez? Orain arte ikusi izan ditugunak, ez? Burura etortzen zaizkita adibidez, hori txantreako kaldereteak edo horrela azkenean udala zentzu horretan eta udaltzaingoa eta zinegotziak arerio iruditzen ziren, ez zuten laguntzen baizik eta oztopoa jartzen. Eta hori da ere beste elementu bat gestio berria daukagu orain udalean eta jaien arloan ustez zoritxarrez eredu zaharretara joko dugula, ez? Eta azkenean ere ni uste ez da bakarrikan jaiei dagokion zer, baizik eta politika global bat, berdintasunean ere atzeragoaz, hainbat eta hainbat alorretan aurrera pausuak eman zirenak, zoritxarrez Upeneren gobernuarekin edo Navarra Sumaren udaltaldearekin, zoritxarrez uste atzera egingo dugula eta hori kezkagarria da, ez? Garai horietara berriz itzultzea, denon pentsamenduan dabil gaur egun, zuk pentsatzen duzu neurri horriek berriro ere eramaterean baldin badira, nolakoa izango da erantzuna? Uste, zentzu horretan jendeak edo mugimenduak, herritarrek beti izan dute horre erantzun bat, ez? Eta uste, gaurko San Ferminak, San Ferminen zari baldin bagara, diren bezala hor milaka eta milaka lagunen
esfortzua lanari esker, ez? Eta bueno, elakago adibiderik garbienetako bat. Eta nire zentzu horretan behar bada hori, ez? Herri poterea, jendearen indarra berriro izango dela importantea eta jaiak hori, ez? Jaiei nortasuna ematen dien elementurik garrantzitsuena. Azken finean uste ere Sanferminak ezin direla domestikatu, ez? Osea, azkenean eromena bada, gure eromena, gustoko dugun eromena, eta zentzu horretan ezin da bideratu, eta zentzu horretan uste udalak egingo ditu bere gauzak, baina uste azkenean herritarren grina hor egongo dela eta hori ematen diola benetan jai hauei benetako nortasuna, ez? Bai, askotan esan da, ez, Sanferminak direla kalean gertatzen dena eta kalean egiten dena, ez, aurretikan antolatzen dena, ez, hola, espontaneoki sortzen. Hori da, azkenean ere, programa bat dago, kontzertuak daude eta hori, baina nizte behintzat adibidez, orain ez nagoela lanean egun hauetan, ez dut begiratzen programa, ez, ateratzen zara kalera eta badakizu giroa izango duzula, lagunak izango dituzula, hori giroa egongo dela eta jendeak egiten du giro hori, ez, hori nizte ezingo dutela inoiz ezabatu edo domestikatu. Badago zuretzat berezia den unerik? Nahi gustatzen zait asko bazkaltzea kalean, osea, ni Aldezarrean bizi naiz eta dago holako mahai tolesgarri bat, bietako bat bezala, eta banko batzukin oso erresa da, ez? Eta izugarrizko giroa ematen dula, eta egia da jendea ikusten duena kanpotika, Donostiatik edo Bilbotik edo Gazteiztik etortzen den eta ikusten gaitula hor bazkaltzen izugarrizko ibili ematen diogula, ez? Eta zentzu horretan adibidez da jaietan ez dakit, adinaz aurrera zoatzen heinean ere, nahi hori adibidez, osea, izugarrizko plazerra emate egitez, lagunekin esertzea, txarada bat eta rellenoa jan genuen atzo, hori da giroan egoteko eta nizte azkenean ere hori, esan bezala, herritarrok edo auzotarrok kasu honetan ere egiten dugu jaiak eta horze egiten dugu kaleratera eta disfrutatu eta hori duz dela garrantzitsuena. Bai, hori nik uste dut ere Sanferminetako xarma dela. Eta, pixkat elkarrizketari amaiera emateko, aipatu dugu, hori nola udaletxean seilean, atzo prozesioan, gogora datorkit, UPN gobernuan zegoenean, Sanferminak amaituta, hurrengo goizean goiz, Bilabesaren entzierroan gertatu izan dena. Zer uste duzu pasatuko dela? Ni uste horretan ere, kezka izateko uste baditugula elementuak, ez? Haunentzako jenden komentatzen genuen, hori ere da ekitaldi bat espontaneoa, jendeak egindakoa, eta nizte oso polita, oso bere xarma duena, ez? Eta UPN edo Navarra Sumaren ereduetan ez daude horrelako gauzak ez dituzten nahi, jendeak egindakoak ez dituzten nahi, eta zoritxarrez espero dut ere horre istiluak ezan daitezkela, baina espero dezagun aurre ere, azkenean festa ere, naiz eta Uztailaren 15ean izan, festa gaientzea eta azkenean uste hori izango litzatekeela berririk onena. Horrekin geratuko gara, mila esker Martxelo. Mila esker. Eta, Jon, badakizu, lortu beharko dugu horrelako mahai bat, zerbait prestatu, zakit, nik prestatuko dut Redondoa tomatearekin eta zuen txalada eta postrea. Iruditzen zaizu? Jazta, badugu gaurko plana. Jarretuko dugu saioarekin, oraingoan Itziar Gomez daukagu gurekin, gero haueko zinegotzia doletxean. Zer moduz zabiltza, Itziar? Kaixo, egunon. Gaur 6:07, ez? Sanferminetako egunik gogorrenak edo intensoenak pasata, askoz lasaiagoa eta ongi. Eta pozik gainera, ez? Asteburu hau ongi pasatu delako. Aipatu duzu 6:07 oso egun intentsoak izan ziren, ez? Az gaitezen agian pixka bat errepasatzen, nola bizi izan zenuen 6 edo jaien hasiera. Azken finean hor atzo, bereziki atzo, sare sozialetan oso famatua edo oso birala bihurtu zen bideo bat ikusteko aukera izan genuen mundu guztiak. Ez dakit. Amorruz beterik, ez? Bizi zainuen. Oso gogorra, ez dakit urteetako oroimenak, ez, hor galduta, ia. Eta, nik 12 urte egon naiz udaletxean, eta lehenengo urtea txupinazoa ez nuela ikusi. Ez txupinazoa, ez plaza, ez ezer bakarrik, ailegatu ginenean
udaletxera eta balkoira zen beti jartzen gara balkoi horretan, ezkerretako balkoian, udaltzainak antzeuden ja, eta bueno, pues, ordenantzak, ez dakite 2 minutu lehenago azten irekitzen du, zabaltzen du erdiko balkoia, eta balkoi horrekin batera irekitzen dute gurea. Eta atera ziren lehenak izan ziren udaltzainak. Gure bidea oztopatzen gainera. Osea, ezen izan ikurriña ez jartzeko, ez lehenengo momentutik helburua zen gu ez ateratzea balkoira. Eta hor oso, bueno, zutan jarri nintzen ni, esan nion, mesedez kendu horretatik, porque zen aukera hasteko hor, ez? Bueno, hori da niretzat gogorrena, ez? Nola korporatibok edo zinegotziok jasotzen aldugu nolako tratua udaltzaingotik. Hori da niretzat, bueno, onartezina. Noski, eta hor kontuan izan behar dugu zuek zaretela, ez, hiritarron ordezkariak. Ordezkariak, ez? Eta zertako dagoen udaltzaingoa, pues herria, herritarrok eta neurri horretan zinegotziok babesteko. Eta hor justo jaso genuena izan zen kontrakoa. Eta oso haserre benetan, gaina pentsa, nik duela hilabete terdi izan nintzen justo haien jabea edo zinegotzi delegatua, ez? Eta oso gogorra iruditu zitzaidan. Badakigu oso ongi eta ezagutu izan dut barrutik zer den udaltzaingoa, zertako dauden, zein den bere helburua eta nola egin behar duen bere lana. Eta nik uste dut 4 urte hauetan demostratu egin duguna zertarako eta nola egin behar duen udaltzaingoa. Eta 6an hain zuzen ere ikusi genuena izan zen justo kontrakoa, ez? Eta udaltzaingoaren erabil politikoa ere. Esan duzu lehen, ja udaltzainak aurkitu zenituztela balkoi horretan, zuek hainbat urteetan zehar bertan egon zaretela. Uste duzue bereik ere espero zutela zeo zer zuek egitea edo ipini zituztela por si acaso? Hori, el por si acaso hori nik uste dut dela lan preventiboa, ez? Por si acaso, baina gauza da, zinegotziok, ezin izan genuela atera balkoira modu normalean, ez? Urtero eta urtez urte atera izan garen moduan. Eta hori nik bizi izan dudan lehenengo aldia da, eta hori oso gogorra iruditzen zen. Batez ere, ez da bakarrik gero zer ikerta daitekeen, ez? Baizik eta modua, ez? Nola? Ezin dugula atera balkoira eta hori izan zen lehenengo momentutik ja alertan jarri egin duten egoerak, ez? Eta horretaz gain, ez, pixka bat ere gure ikusentzuleak jakinaren gainean jarri oso espazio txikia dela, oso arriskutsua horrela ibiltzea. Bai, ez dakit, eske, hori ikusten nahi nintzen hemengo tabloia, beti gaude, ikusten da, ez, oso txikia, eta udaltzaingoak aparte baziren beste zinegotziak, Navarra Suma como 3 zinegotziak, eta baita ere, udaltzaingoa segurtasun, herritarro segurtasun arloa eramaten duena, oso gogorra, horregatik ari nintzen berarekin zuzenean, onartezina, esto es intolerable, eta gainera, bueno, nik uste dut urte hauetan datorkigun seinalea, oso seinale gogorra. Neurriak hartzea pentsatu duzute, uste dute Etxe Bilduk lesio parte bat egin izan duela eta salaketa bat prestatu dela, edo hori komentatu izan dute albisteetan algo ezean, zuek ez dakite zer pentsatu daukazuten? Lehenengo momentutik ardura politikoak, nik judizialki, ez dakit, baina ardura politikoak bai eskatu ditugula eta eskatuko ditugu, nola izan zen, nondik nora joan zen ordena, nork eman zuen zertarako eta nola, eta argitu behar dugu hori bai, zenolako tratua izan behar den udaltzaingoa udaletxe barruan eta batez ere zinegotziko jarrera, eta hori oso importantea da. Orain hurrengo egunera, 7 atzoko egunera, San Ferminetako eguna handia, nola bizi izan zenuen goiza, oso goiz luzea izaten duzue zinegotziek, prozesioarekin,
eta bereziki ere sareetan puri-purian egon diren irudiak izan dira, Kuria kalean ere udaltzaingoaren partetikan bizitako uneak edo egoerak. Pues esaten duzuen moduan luzea benetan, uste dut postorduz, ateratzen gara udaletxetik 10:00etan, eta nik uste atzo 3 aldera bueltatzen ginela, edo gutxienez bukatzen genuela. Eta, bueno, ez bakarrik Kuria kaleko momentua, baizik eta prozesio osoan, pues bueno, jendeak esateko pensatzen duena modu errespetu osoz, pues horretako gaude, ez? Batzuk txaloak, besteak oihuak, baina bueno, hor badago muga bat, nik uste dut beti exigitzen gurekiko exigitzen dugun errespetua, denonak exigitu behar dugula, eta nik uste dut aurtengo Kuria kaleko momentua ez zen izan hain bortitza, eta bueno, udaltzaingoekin hitz egin nuen hala esan zidaten haiek ere, ez? Baina bueno, nik uste dut askatasunaren eskubidea hor dagoela esateko pensatzen duguna eta sentitzen duguna, eta muga beti izan behar da integridade fisikoa. Eta, bueno, ez ditut ikusi, oraindik ez dut aukerarik izan ikusteko, sare sozialetan sortatu diren irudiak, baina nik uste dut esan dezakegula inoiz, iazko, baina lasaiago izan zela. Nik komentatu duen bezala, Kuria kalekoa nabarmena da, irudiak hor daude, espero dut ez duk posible izatea ikustea, baina batez ere niri direla eman zidana da izan zen kontrastea. Aldaketaren alderdiak pasatzen zirenean jendea txaloka, besarkadak ematen eta gero ja alkate berria eta bere zinegotziak pasatzerakoan justo kontrakoa, irainak, tentsioa, udaltzaingoa. Uste dutzu hori Iruñeko bi aldeen irudia izan daitekela? Bai, izan daiteke, eta nik benetan eskatzen dudana eta betidanik San Ferminak hasi aurretik eskatu nuena izan zen inteligentzia politikoa, azkarrak izatea. Guk demostratu behar dugu gure proiektua hor dagoela, legitimidade osoz, baina ezin dugula sartu haiek askotan, mailak erabiltzen duen koletilla hori, los violentos de siempre, pues hemen hori kanpoan utzi behar dugu, eta benetan integridade fisiko hori mantenduz, bakoitzak esatea pensatzen duena, hori bai, zen gainera oso gogorra da benetan, ez dakit, alde guztietako oihuak, ikusten duzunean oihu baten atzean dagoen irudi gogorra edo soberan dago benetan. Esateko moduak badira, eta nik eskatzen dudana da esan dizuedena, azkarrak izan behar garela, eta guk gure proiektuari aurrera egiteko eta eramateko gauzak ongi jarraitu behar dugu egiten. Eta bueno, ja 6 pasatu da, 7 pasatu da, San Ferminetako 3. egunean gaude, eta oraindikan jai egun desiente ditugu. Luzea, aste osoa. Bai. Galditzen zaigu. Ze asmo daukazuzuk? Egunero lan eta lan gaur Baionako korporatiboak etortzen dira, Baionako jendea, eta badugu orain 12 izango dugu RCO harrera ofiziala udaletxean, bazkaltzen dugu elkarrekin, eta hemendik aurrera bihar alardea, egunero badago zer udaletxean, eta niretzat importantena hemen Iruñeko jendeak benetan astean zehar hemen gelditzea, porque tristena da nola doala, eta ja batzuekin elkartu naiz, ja 6 eta 7 pasata alde egiten dutela, eta hori benetan pena ematen didala. Astenetan zehar egun berezien bat daukazuzuk programatuta? Ezakit familiarekin, kuadriarekin? Familiarekin atzokoa, beti, 7an da elkarrekin bazkaltzen dugu, bazkari, afari, baina horregatik abotzak ez daukat hain ongi. Bai, familia handia gara eta oso polita, oso giro polita eramaten dugu. Eta 10ean badaukagu beste bazkari potentea kuadrillarekin, eta tarte horretan ez dakit badago zerbait gehiago, eta
Sanferminak diren moduan, ez? Kalea, eta, bueno, aurkitzen duzunaren aurrean, pues beti eusteko gogoz. Momentuan sortzen dena, ez? Hori da, ez? Baina horretarako bai kalean egon behar zara, eta hori da feste hauetako importantena, ez? Kalea. Eta, bueno, askotan esan ohi da Sanferminak bakoitzak modu ezberdinean bizi ditugula, eta horretan momentikoak deitzen direna klabeak dira. Zeintzuk dira edo, zein da zure momentikoa? Pues, nire momentikoa aurten izan ezik, txupinazoan benetan, bai, eta batez ere balkoia zabaltzen dugunean, ez? Hor bapatean zarata, jendea, pasioa, zizke da oso irudi potentea, ez? Zentzu guztietarako irudia. Eta, bueno, pues aurten ezin izan dut disfrutatu, baina espero dugu datorren urterako bueno, pues gogoz eta batez ere askatasunez hartzea momentu hori. Pixka bat, elkarrizketari amaiera emateko, hurrengo urteari buruz hitz egin duzu pixka bat. Daukagun alkateak esan izan du adibidez, gune hauek kentzeko intentzia dauzkala, beste gune batetara eramatea edota ere kentzea, eta igual ere beste aldaketa, hainbat aldaketa egin ditzake Sanfermi begira. Zuk nola da ikusten duzu erabaki hauek? Bueno, pues hori da datorkiguna, ez? Badakigu ezagutzen dugu zen izan den UPN urte hau hainbeste urtetan eramandako politikak eta batez ere gune hauen kontrako politika, orain ez da bakarrik UPN, baizik eta hiri osoko eskuina eta ezagutzen dugu ongi zein den haien irudikatu nahi duten hiria eta hau irudi horretan soberan dago. Eta argi dago Iruña anitza dela, denok izan behar dugula gure espazioa eta errebindikazio horretan jarraituko dugu, jakina. Mil esker gurera hurbiltzeagatik eta primeran pasatu geratzen diren egunak. Pues zuek bezala, ez? Lanean eta gero izango duzu denbora ere pixka bat disfrutatzeko. Horixe, bai, badugu eta hartuko dugu tarteren bat eta baditugu plan itzelak. Bai. Pues ongi pasa, disfrutatu eta guztiontzat ere bai. Eskerrik asko. Mil esker zuri.